Azkenek badu helburu bezala bazkideen arteko kooperazioa bultzatzea. Ez bakarrik bazkideen artean, baita sektoreko enpresen artean. Eta orduan, pentsatu genuen horrelako bisitak eta oso interesgarriak zirela gertutik ezagutzeko enpresa bakoitzak egiten ari da jende guztiak esaten du, elkar ez dugu ezagutzen edo enpresek ez dute ezagutzen bestek egiten dutenak, bai ezagutzen da, baina baita ere ikusi genuen zelan sektoreak goiti beraino aldatzen ari denez, baita ere enpresak ari dira mugitzen da digitalak bezala esate baterako berrikuntzaren aldeko apustu gogorrak eta oso nahiko tinko hartuta eta horiek ezagutzera eman behar genuela, ezta? Eta orduan hori horrela hasi ginen, lehenago gure bazkideen artean, da gu daukagu ekintza bat, kooperaziorako hain justo eta saiatuko gara behintzat hilabete bakoitzean horrelako bisita bat egitea.